Kaixo, ongi etorriak Saloa telebistako magazinera. Gaur, abenduaren 5 dugu, eta Oiane Jordana eta Mikel Auza elkarrizketatuko ditugu. Horren aurretik, efemerideak. Gaurko egunez, 1982an kolonek Hispaniola aurkitu zuen bere lehen bidaian. Bertakoek Kiskikeia deitzen zioten irla honi. 1905an Walt Disney zinema zuzendaria eta ekoizle estatubatuarra jaio zen. Gerora, 1976an hil zena. 1976an Ignacio Kortaberria eta José Angel Iribar Errealeko eta Atletikoko kanpitainak hurrenez-hurren ikurrina eskuetan zutela zeleratu ziren. Ikurrina legeztatu gabe zegoen arren. Espainiako poliziek ezin izan zuten galarazi. Eta Euskal Derbia 5-0 amaitu zen Errealaren alde. 2013an Nelson Mandela Hegoafrikako apartheidaren aurkako ekintzailea eta politikaria hil zen. Orain, agenda kulturala. Bihar, abenduak 6, asteartearekin antzerkia izango da Zizur Nagusian, nire beldurrik maiteenak izenburuarekin. Bidaia dibertigarria da, haurtzaroan agertzen zaizkigun beldurretan barrena. Askotan, gainera, beldur horiek gure bidelagunak izaten dira helduaroan. Beldurra iluntasunari, armi-armei, bakarrik gelditzeari. Beldurra ulertzea Bon Simon irakaslearen eta Bon Soria irakaslearen obsesioa da. Gure zientzialariek laborategian beldurra estutu, bihurritu eta manipulatzen dute huraxe ulertzen saiatzeko. Larunbatean, abenduak 10ean, bertso afaria egingo dute Txantarako Euskaldunen biltokian. Ainara Ileregi, Josu Sanjurjo eta Idoia Granizo bertsolariekin. Eguerdiko ordu 2:30 izanen da, 15 euroko prezioan. Igandean, Ainbo, Amazionako gerriari aurrentzako filmaren emanaldia ginen da, Txantarako Euskaldunen biltokian, arratsaldeko 5:30. Bitartean, txokolatea eskainiko da ere. Igandean ere, Goxuan salsa taldearen kontzertua egingo da Zentral Antzokian, arratsaldeko 7:30. Orain, egunkarien azalak. Diario de Noticiasek lerroburu honekin zabaltzen du azala. 5 ikasletik batek DBH-ko titulua lortzen du gainditu gabeko irakasgaiekin. Emaitza akademikoak pandemia aurreko mailara itzuli dira. Aurreko 2 ikasturtetan promozio zifra errekorrak izan ostean. Gainera, 12 eta 16 urteko bitarteko esleen 7%ak ikasturtea errepikatzen du. Nafarroako Alderdi Popularrak Javier García babestu du lider berri gisa, baina Feijóok ez du argitu UPN-rekin koalizioa egiteko balizko ituna sinatuko duen. Azkenik, enpresako gabonetako afaritarako beteta dauden taberna ia guztiak. Otorduetarako erreserbak ia 100%ean biltzen dira, abenduaren 16 eta 17an. Diario de Navarrari dagokionez, horrela irekitzen du azala. Nafarroak Sánchezekiko duen menpekotasuna eta bildurekin dituen itunak amaitzeko eskatu du Feijóok. Espainiako PP-ko buruak Javier García Nafarroko presidentea jantzi du Iruñean. Iruñeko Belarteko erakusketa tradizionalak 100 pertsona biltzen ditu egunero. Garari dagokionez, horrela irekitzen du azala. Abiadura handiko trena du hizpide nagusi. Euskal Y-koak jada eginak baino obra gehiago ditu airean. Euskal Trenbide sarearen txosten baten arabera, proiektua zatitua dagoen 40 zatietako 13 obretan daude oraindik. Eta kasu batzuetan iraupen luzekoak izatea aurreikusten da. Fosfatoak Sahararen aurkako Marokoren beste arma bat. Erreportaia osatzen du azala. Marokok Afrikako herrialdeen fosfatoen lehen esportatzaileak baliabide natural hori beste arma diplomatiko bat bihurtu du. Sahararen errekonozimenduaren eta autodeterminazioen eskubidearen aurkako babes politikoak lortzeko. Euskal Herri Irratiak horrela irekitzen du bere webgunea. 510 milioiko ekarpen ekonomikoa hitzartu dute Espainiak eta Nafarroak. Bere gain ez dituen eskumenengatik Espainiari ordaintzen zaion zenbatekoa da, eta momentuz oinarrizko urtearen zenbatekoa ezaguratze dute. Ana Oioren hitzak dira hauek. Guk gure lana eginen dugu, errolda berritu, domina kentzea, Remirezi legokioke. Nafarroako gobernuak frankismoaren kolaboratzaile izandakoen zerrenda egunatzeko lanak abiatu ditu urtarrilean. 2016koa da azken errolda, eta Felix Guart eta Miguel Javier Urmeneta ez daude zerrendan.
Baita ere, Navarra Sumak orain dio ez duela erabakita Gazteluko plazan barrak berriz jarriko dituen. Eguraldiari dagokionez, gaur abenduak 5 tenperatura igo egingo da, eta oro har giro lasaia izanen dugu. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, gainera indartuz joango da eta tenperatura maximoen igoera egingo du, ipar partean bereziki. Hala ere, goizean goiz giroa oso hotza izango da, eta barnealdeko zenbait tokitan izotza egingo du. Orduek aurrera egin ahala, hegoaldetik hodeiak ugarituz joango dira, eta gauean zerua lainotuta geratuko da, eta euri pixka bat egin dezake, baina gutxi, oro har. Ebro ibarrean lainoa gertuko da, eta iraunkorra izan daiteke. Bihar, Mediterraneo isurialdean eguna goibela izango da. Kantauri isurialdean, ordea, argiagoa eta lehorra. Euri pixka bat egin dezake, batez ere barnealdean eta goizaldean, baina egitekotan euri gutxi egingo du. Hego osagaiko haizea ibiliko da, arratsaldean mendebal osagaira egin dezake kostaldean. Temperatura maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, eta minimoek nabarmen ekingo dute gora. Hortaz, izotz kontuak ahaztu ditugu. Oiane Jordana eta Mikel Auza ditugu gaurkoan gurekin. Arrotxapeoaka auzoko bizilagunak eta LAB sindikatuko irakaskuntzarako ordezkari sindikalak. Eta horren bestez, Matesa eraikinaren horrekinako Iruñeko udalak duen proiektuaz hitz egitera etorri dira. Beraz, eskerrik asko gure gonbidapena onartu izanagatik. Polemika handia sortu du proiektu hau, izan ere 26.000 biztanle dituen auzo honetan bizilagunak ez dituzue behar adina zerbitzu. Honen azken adibidea Matesa eraikin emblematikoarena da. Berriz ere, Iruñeko udalak ekimen pribatuei emango die lehentasuna. Beraz, esplikatuko diguzu zertan datzan proiektu hau? Bai, gu azken finean jakin izan dugu komunikabideetan agertu denarekin. Harremanetan paratu ginen Matesa Iber langileekin, zeberez pribatua da, eta beraiek erran ziguten, azken finean Matesa langileak daude lotuta Bartzelonako beste langile batzuekin, eta 70% inguru badukate Bartzelonako langileek Matesaren jabetza, eta hemengoek 30%. Orduan, Obenasa erditik sartu da, eta akordio batera iritsi dira, oraindik sinatu gabe dago, eta ordaindu gabe, noski, eta erosi behar dute ia 80% inguru, eta proiektu batzuk egin barituzte Matesan eraikinean, ez? Horien artean zahar egoitza bat, supermerkatu bat, soinketaleku bat, jatetxe bat, eta blan. Baina, nolabait, Iruñako udaletxeak, gainera erramar dugu, Obenasako presidentea eta maila alkatea laguna dira. Ez dakit atzetik zer dagoen, baina interesak daude. Eta gure ustez pixka bat auzoarekin kontatu gabe gauzak egin dira eta langileak ezin ahantzi. Azkenean ez dakigu zer gertatuko den debei langile hauekin. Eta zer salatzen du LAB sindikatuak? Guk salatzen dugu, aipatu den bezala, eremu edo gauza pribatuendako erabiliko dela eremua, Mikelek esan duen bezala, balortak, merkatalgunea, zahar egoitza, ekimen pribaturako. Eta orduan ez direla benetako beharrak asetuko. Gure ustez, izan daitezen bezala, instituto bat, bestela ere osasun zentroa txiki geratu da eta beste mundu batean, edo. Eta aipatu duzun institutoaren harira, zer suposatzen du auzoan instituto bat ez izatea? Azkenean auzoan badaude 4 eskola, bi ikastetxe publiko eta bat
hor dauden ikasle guztiak azkenean beste auzo batzuetara joan behar dute bigarren ziklo, institutoko ikasturteak egitera. Eta horrek ekartzen ditu zailtasun asko suposatzen dut, ikaslerentzako, familientzako. Bai, borroka aitzinetik dator. Justo, badago eskola bat, CP arrotzapea duena, inglesa ematen da, eta justo bere solarra dago lehen Ingranasa lantegia zegoen lekuan, ez? Just Larrotxa Zibibos ondoan. Eta bere garaian ere auzoko bizilagunak eskatzen genuen hor instituto bat paratzea. Baina, Patxi Larrainzar bazegoen eraikina konpartitzen Ave Maria eskolarekin, gazteleraz Ave Maria eta euskaraz Patxi Larrainzar, eta deredua goruntz joan zenez, Ave Mariakoak kokatu zuten eraiki berri honetan. Badago beste eraikin bat publikoa dana, Kardinain Inundain, eta eraman zituzten arata, ze badago eremu bat aparkatzeko, autoak aparkatzeko, eta handitu zitekeena. Baina, Arrotzapea auzoa handitu da, eta ez dute kontutan hartu ikastetxe bat, instituto bat jartzearena. Adibidez, Txantre auzoan baditugu lanbide heziketako Virgen del Camino, Mariana Sanz eta nekazaritza eskola. Gehi, hirubide inglesa gazteleraz eta Unate euskaraz. 5 instituto eta 20.000 baino gutxigo biztanle dituzte. Ez dugu enbidiez erraten, baizik eta Arrotzapea ez zuten bere garaian kontutan hartu hori eta institutu hori gabe gaudela. Eta hori da LAB sindikatuaren aldarrikapena, instituto berria eraikitzea bertan. Eta 1989an onartutako plan partzelaren jarraipen gisa ikusten duzue hau, ezta? Bai, justo hori, Arrotzapea auzoa, lantegiz beteta zuen, lehen aipatu dut Ingranasa, Kopeletxe, orain kaiku dana hor San Pedro ondoan, dena hori lantegiz eta baratzez beteta. Eta plan horretan, 5.000 etxe bizitza baino gehiago eraiki behar zituztela auzoan iragarri zen. Eta, kontraesanak edo adibidez osasun zentroa ireki berria zen eta txikia gelditu zen. Berez, orain, 2 solairu zituen eta beko aldea egokitu zuten handitzeko, baina ez zuten ez da hori ere kontutan hartu. Eta, auzoa handitu da eremuz auzo handiena eta biztanlez ere bai. Eta ezin dugu ulertu nola oraindik institutorik gabe jarraitu dezakegu. Eta udal hauteskundeak gertu daudela, propaganda gisa ikusten duzu proiektu hau edo benetan pentsatzen duzue aurrera joango dela? Guk ez dakigu gauzatuko den edo ez, Mikelek esan duen bezala, oraindik sinatu gabe dago. Gero bestetik, Nafar gobernuak publiko egin zuen, bere asmoa zela lanbide heziketa zentro berri bat egitea Iruñan edo Iruñean. Eta hori ere ez dakigu propaganda hutsa den edo ez, baina guk uste dugu lanbide heziketako instituto hori eraiki behar bada, ere Matesako lantegiko eremua ona izan zitekeela. Eta, gobernua, Nafarroko gobernua aipatu duzu, Iruñako udala aipatu dugu. Batez ere Iruñan gobernu aldaketa ematen bada, beste alderdi bat hartzen badu indarra, proiektu honi bukera eman ahal zaio eta institutoa edo lanbide heziketako eraikina sortu edo sinatu gabe dagoenez? Esperantza hori daukagu, zaila dugu, azkenean Ordenasa herritik sartu da. Baina esperantza hori badugu, Nafar gobernua parte hartzen baldin badu eta beharrezkoa ikusten baldin badu ikastetxe hori Arrotzapean jartzearena, oraindik ikusten dugu hor jarri daitekeela. Gainera eraikina baduka 3. graduko protekzioa eta berez lantegi bat zen, oihalak egiten zen lantegi bat, eta egokia da lanbide heziketako 4 familia horiek hor jartzeko, espazioengatik eta dana, leihoengatik,
eta argia sartzen denagatik eta dena. Eske, ezin hobe ikusten dugu Iber Matesa eraikina hortarako. Eta baikorrak zarete edo... Gu alba dugu behintzat, horretan borrokatuko dugu. Aber auzo mailan ere mugimendua somatzen den, ze azkenean gurasoak, lau eskoletako gurasoak erratu dute, beraien seme-alabak kanpora joan behar direla. Eta hola gertatzen da. Arrotxapeako ikasleek joaten dira Biurdanara, beste auzo batera. Ez da oso urrun, baina behintzat auzo handiena, bai eremuz, bai biztanlez, instituto bat ukitzea, gainera, honekin batera badago proiektu bat, non San Pedro etxeak, udaletxeko etxeak dira, eta auzoko argia, hemen paratu behar dute, zeneren bitartez, Euskal Herriko Unibertsitatea barkatu ere erdian dago, eta lehen errandu dudanarekin lotuta. Zener Imarkoin dago, han badugu lanbide heziketako eskola bat, eta ezin hobea da debei, proiektu hau aitzinera eramateko proiektua dauka izena Open Lab, eta hor jartzeko lanbide heziketako eskolan. Berez, bai ditugu bi gai hor ezin hobe kokatzeko. Honekin batera, Arrotxapeako Martelo zelaietan ere, eraikuntza edo etxebizitza berriak aurreikusi dira berriz ere auzokideen oinarrizko zerbitzuen kaldetan, ezta? Bai, eske azkenean interes ekonomikoa dodenean, eta Arrotxapea auzoa ez da bakarra izan. Aitzinetik ondoko herri batean antzeko parezido gertatu zen, non hor PSN zegoen alkatetzan, eta eraiki zituzten ez dakit zenbat etxe bizitza eta ezkaba eskola txikia gelditu zen. Eta orduan, horko ikasleak joan behar dira Otxoa de Olzara adin batekin, Antxoinen ezin direlako segundu masifikazioagatik. Orduan, ni ustetan batzutan bakarrik begira daude diruen kontuarekin eta ez behar dugunarekin. Beraz, ondoriozta daiteke aukerak egon badaudela, baina udalak egiten du beste aukera batzuen alde, ez? Beste lehentasun batzu. Azken finean, auzokideen iritzea ez du kontuan hartzen. Gehienetan ez. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen edo? Ez, hemendik aitzin egingo ditugun pausuen berri emango dizuegu, eta suerte dugun, eta berriz edo behingoz ikusten dugun ikastetxe bat Arrotxape auzoan. Izan bedi. Hau izan da guztia gaurkoz, eta eskerrik asko gurekin ratutxo hau pasa izanagatik. Ni esker. Zuri. Antxoaingo udala. Egun hauetan, Antxoaingo udaleko bizikidetza batzordetik sortutako memoriaren ibilbideak proiektua osatzen duten eskultura eta beste elementu batzuk instalatzen ari dira. Proiektua interesa duen hainbat kolektibo eta pertsonaren laguntza jaso du. Hala nola, Txinparta Fuertes San Cristobal elkartea, Memoria kolektiboaren sarea, elkartarena eta Maia Koatx Velaskorena. Sareak egotzan, emakume solidarioak eta militanteak San Cristobal gotorlekuko presoekin, liburuaren idazlarena, zehazki. Proiektu honen garaipenarekin beste urrats bat eman da gure herrian, dio udalak. 1988ko maiatzaren 22an San Cristobal gotorlekuan izandako ihesaren eta erregimen frankistak bidegabeki errepresalatutako pertsona guztien oroitzapena sinbolizatu nahi du eskulturat jarriz. Kartzela hartako izugarrikerien lekuko mutua izan zen Antxoain, gertutasunagatik. Felix eta Julian Lizarraga dira obra honen egileak, eta ihesa fuga izena jarri diote. Oroimenaren ibilbidea horren zati bat da, eta Robi Gazteluko etxearen ondoan kokatuko da. 13 arrosak oroitzeko lorategi egitura kiribildoa sortzea izan zen lehen mugarria. Herritar guztientzat irekia izango den eskultura honen inaugurazio publikoa oraindik zehazteke dagoen data baino egingo da. Egindako lanak Nafar gobernuko herritarrekiko harremanetako departamentuetik
jasotako diru laguntza eta Antsoain udalak bideratutako diru horniketaren bitartez garatzen dira. Iruñeko Basotxo kalea larunbatean oinezkoen erabilerarako irekiko da, 8 hilabeteko obren ondoren. Hilabete horietan euri uren kanalizazioak aldatu, espaloiak eta kalearen bi aldeetan zeuden luzetarako lore askak kendu eta eremu hori Takonera parkera sartzeko atea bateratzeko altzariak instalatu dira. Iruñeko udaleko hirigintza batzordeak Enrique Maialkatea buru duela kalearen diseinu berria bisitatu du. Kaleak 150 metroko luzera eta 11 metroko zabalera du, eta diseinu berriaren 1,1 milioi euro inbertitu dira. Kale horren bidez, Alde Zaharra, Donibane eta Iturrama auzoekin lotuko da, oinezkoendako eta bizikletendako. Arangurengo albisteak. 2023ko maiatzaren 28ko udal hauteskunde hauetan, Europar Batasuneko herrialdeetako herritarrek eta Espainiarekin udal hauteskundeetan botoa emateko elkarrekikotasun akordioa sinatu dute. Herrialdeetako herritarrek bozkatu ahal izango dute. Beraz, hau izan da guztia gaurkoz, bihar, hemen jarraituko dugu. Eskerrik asko. Bueno, nik uste akordio ona dela, Hego Euskal Herriko herrialde guztientzako, inbertsio desente adostu dira, Nafarrotik hasita, nik uste importantea dela, lehenik eta behin, atletismoaren inguruan, azpiegituretarako Larrabiden bertan edo bestelako azpiegituretarako 4 milioi euro lortu izana, aspaldiko eskakizuna da, kirol hori praktikatzen duten aldetik eta federazioaren aldetik, eta beste inbertsio potolo batzuk ere badira, ezta? Irulegiko induzketekin jarraitzeko diru sorta bat horrek induzketa horiek askartzeko aukera emango duena, eta bestela ere bai nupen ikerketarako eta berrikuntza teknologikorako ere milioi bat euroko inbertsioa. Eta horretaz gain, esango nuke oro har ezkutu soziala ditu den hori indartzeko edo behintzat urtebete gehiagoz luzatzeko, eta hori oro har eta estatu guztirako izanen litzateke, pentsio baxuenak, ez kontributiboak direnak, 15% hori haunditu zen iaz eta printzipioz orain amaitzekoa zen, hori urtebete gehiagoz atzeratuko da, luzatuko da, eta uste dut hori zaurgarriak diren personentzat, bereziki emakumeak dira, halako pentsioak dituztenak, hori positiboa izango da, gauza bera alokairuaren prezioak igoera hori 2% mugatzea, horrek albidetuko du, hainbat eta hainbat familiek hipoteken kontuarekin gertatzen ari den bezala, alokairuari dagokionez, askoz ere aukera handiagoak izateko, alokairu justoak izateko, behintzat espekulazioaren bideari atea ixteko. Eta beraz, iruditzen zait akordio ona dela ikuspegi sozialetik eta baita Hego Euskal Herrirako eta bereziki Nafarrorako adostutako inbertsioak gauzatzeko aukera emango duelako. Nik uste trafiko eskumena Nafarroak modu esklusiboan gauzatzeko aukera izatea aspalditik datorren eskakizuna dela, hori gobernu guztiek egin dute, eta Euskal Herria Bilduk horretan jarri nahi izan du indarra. Egia da azken urteotan, printzipioz adostasuna egon dela Nafarroko gobernuaren eta Espainiako gobernuaren artean, baina oraindik ez dela gauzatu, eta ez dakigu oso ongi eta ez dugu lertzen zergatik ari den atzeratzen afera hau, segurazki, afera ekonomikoaz harago arazo politikoren bat ere badagoelako, baina dozen kasutan, aurrekontuen adostasun honen baitan bultza egin nahi izan dugu eta gobernua premiatu eta gobernua bultzatu epemuga bat jartzezan. Eta epemuga hori martxoaren 31an finkatu da, uste dut positiboa izango dela, azken batean
momentu honetan Nafarroan daukagun polizia ratioa Europari begiratzen baldin badan diogu, 7 aldiz handiagoa da Nafarroan, eta bada garaia, badaukagu foruzaingoa, Nafarroko polizia propioa dena, eta horrek esklusibidadean aritu beharko luke geure errepidetan eta baita bestela ere. Bai, hori ere positibotzat jotzen dugu. Egia da Nafarroan energiaren arloko enpresa handirik ez daukagula, eta bankuen aldetik esango nuke kutxa bakarra dagoela, baina dozen kasutan zergak zuzenean jasotzeko aukerarik ez baldin badugu, Nafarroak estatuari egiten dion ekarpen horretatik konpondu beharko litzateke. Orduan, ajusteren bat egin beharko da, Espainiako gobernuak egiten duen dirubilketa horretan, Nafarroak egiten duen ekarpen, 1,6ko ekarpen horretan, deskontatu beharko litzaioke, Nafarroak egiten duen ekarpen horri. Beraz, uste dut, Nafarroko ogasunerako albiste ona dela. Aste honetan, Nafarroko gobernuak senatuarekin batera, Nafarroko foru hobetzearen 40. urteurrena ospatu du Espainiako senatuan. Euskal Herria Bilduk ez du bertan parte hartu, uko egin genion gonbidapenari, desproposito hutsa iruditzen zaigulako, Nafarroko gobernuaren aldetik hain importante omen den urteurren horretan eta bereziki Nafarroako foru erregimenaz hainbeste hitz egiten duten hoien aldetik, non eta Madrilen antolatzeagatik halako ekitaldi bat. Guk ez daukagu ezer ospatzeko, 40 urte hauetan eta azken aldian eta azken urteetan, bai pandemiarekin, bai Ukrainiako gerrak sortutako egoera sozial eta ekonomikoarekin oso garbi gelditu da. Ez daukagula eskumen nahikorik, ez daukagula tresna nahikorik Nafarroan hartu beharko genituzken erabaki guztiak hartu ahal izateko. Eta beraz, agortutako marko bat da, foru hobetzearena. Batzuek halako ekitaldiak antolatzen dituzte, azken batean, marko hori betikotzeko. Baina geuk kontrara aldarrikatzen duguna da, Nafarroak mugari gabe izan beharko lukeela, eraiki beharko lukeela bere etorkizuna, eta horretan Nafar jendarteak izan beharko lukeela hitza. Azken aldian proposamenik egin da parlamentuan ponentzia bat irekitzeko, autogobernuaren inguruan, baina ekitaldi hau antolatu duten horiek uko egin diote eztabaida irekitzeari berari. Eta nik ez dakiz zeren beldur diren, eztabaidari atea ireki behar zaio, gainera politikoa eta soziala izan beharko luke, eta benetan mahai gainean jarri beharko genituzke alderdi politiko bakoitzak, eremu sozialean ere, zer nolako tresnak uste dugun beharrezkoak genituzkeela, burujabeak izan ahal izateko, eta gure jendartean eragina daukaten arlo guztietan erabakiak hartu ahal izateko. Beraz, aldebikotasun hori edo autogobernua batzuek ulertzen duten moduan, horrek esan nahi du, Madrilen mende egon behar dugula, etengabe, eta uste dut adierazgarria dela halako urteurren bat Madrilen bertan ospatzean, Nafarroan egin beharrean, azkenean, badakigulako noren mende gauden. Eta uste dut, Nafar gobernuak benetan akats politiko handia egin duela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.